gero eta handiagoak garen talde honetara elkartzeko. Jakinarazpenen kanpaina aktibatu ezazu, mezu bat jasotzeko bideo berria ateratzen dugun aldiro. Eta azkenik, bideo hau banatu ezazu zure sare sozialetan, konpartitu, pertsona gehiagok ezautu gaitzaten. Egia da gaur egun pisuaren prezioa eta kopakapena oso importantea dela, baina etxe bizitzaren aurkezpenak eta detaile txikiek etxearen salmenta askartu dezakete eta lortuko duzun azken prezioa hobetu. Etxe bizitza bat ondo aurkeztea ez da soilik ondo dekoratzea edo garbiri mantentzea. Eroslea edo hurrengo maizterra maitemindu behar dugu, eta hori bost zentzumenekin lortu behar da. Eta puntu honetan oso garrantzitsua da usainak daukan eraginkortasuna. Rockefeller Unibertsitateak egindako ikerketa baten arabera, usaimenak daukan garrantzia 35%koa da, ukimenak duena 1%koa, entzumenak 1%koa, ikuspenak 1%koa eta haztamenak 1%koa. Gainera, usaimena oso lotuta dago gure memoriarekin. Usain batez errazago gogoratuko gara ikusi dugun zerbaitez baino. Horren bestez, usain iguingarria daukan etxe batean sartzen bagara, oso zaila izango da etxe bizitza hori erosten bukatzea, zeren eta ez dugu hor bizi nahi dugula sentituko. Tira, badakigu etxeak ondo usaindu behar duela, baina orain zein usain ekidin behar ditugu eta zeintzu dira eraginkorrak? Ekidin behar ditugun usain batzuk argi eta garbi badakizkigu. Adibidez, ezetasun usainak, maskoten usainak edo zigarroaren kiratsa. Baina beste batzuk harrituko dizute. Bazenekien etxe bizitzak janari egin berrian usaina edukitzea ez dela ideia ona? Gezurra dirudien arren, halaxe da. Labetik atera berria den bizkotxoaren usainak salmenta bat galduan ezin dezake. Mota honetako usaiek eroslea edo maizterra gehiegi distraitu dezakete. Konturatu gabe, usainak analizatzen egongo dira etxe bizitzan arreta jarri ordez. Orduan, zeintzu dira usain egokienak zure jabetza saltzeko? Ikerketa askoren arabera usain hoberenak sinpleak dira, adibidez laranja usaina, vainilla, te berdea edo albaka. Baina kontuz, ez itzazu nahaztu, usain konplexuek ez dute ondo funtzionatzen. Adibidez, laranjak albakarekin eta te berdearekin nahaztuta. Hoberena da usain bakarra erabiltzea. Egia da usainen mundua oso pertsonala eta subjektikoa dela, horrexigatik kontuz ibili behar dugu eta ez jarri usain oso intentsuak. Ez ahaztu bisita bakoitzaren aurretik etxea aireztatzeaz. Aire freskoak beti ondo funtzionatzen duelako. Eta usain bereziren bat ez baduzu erabili nahi, fruituak edo loreak erabili ditzakezu. Hori bai, girotzaileak ez erabili, usain kimikoak beti ekidin behar dira. Eta gogoratu, etxe bizitza bat saltzean edo ez saltzean dagoen diferentzia laranjatan egon daitekela. Eta zuri, zure etxe berria zer usaintzea gustatuko litzaizuke? Tira ba, hori da dena gaurkoz, espero dut bideoak balio izana. Emaiozu behatz potolari goraka bideoa gustatu bazaizu. Arpidetu zaitez doainik gure kanalera eta konpartitu ezazu bideoa zure sare sozialetan, zure lagunek ezagutu gaitzaten. Mesedez, utzi ezaguzu mezu bat azpiko aldean. Mila esker denagatik, hurrengo bideoan ikusiko dugu elkar.